Euskal Herriko txoko askotan gertatzen da, baina adibide konkretu bat hartuko dugu abia puntua. Artziniegako herritarrak Sodupeko igerilekura joaten direnean, bertakoek baino gehiago ordaintzen dute. Orain, egoera aldatzear dago. Izan ere, gehigarri hori bueltan eman dio orain arte Artziniegako udalak. Baina urte honetatik aurrera bukatu egingo da laguntza hori. Udalak herritarrei izan die, Gueñeseko udalari erreklamazioa jartzeko legez berdin kobratu behar direlako bertako zein kanpokoei. Auzitegi Gorenak orain urte terdi mandako sententzia baten arabera. Hala ere, udal askok ez diote jadamonik egin sententziari eta bakoitzak nahi duena kobratzen du. Artziniegako zinegotzia da Arkaitz San Jose. Arkaitz, egunon? Kaixo, egunon. Zergatik hartu duzu zuek orain erabaki hori? Gauza da, guk neukan hitzarmen bat Gueñeseko udalarekin, Sodupeko igerilikoak Gueñeseko udalerrian daude, eta guk egiten genuena zen, gure herritarrek erroldatu bezala, zerrendatuak ziren edo, igerileku horietan, eta guk Gueñeseko udalak bidaltzen zigun, diferentzia hori eta udalaren partetik ordaintzen genuen. Horrek suposatzen zuen urtean, diru kopuru bat. Gauza da, zuek esan duzuen bezala, ez dela, ez omen da, badago sententzia bat horren arira, ez dagoela udalen partetik kobratzerik de tasa desberdinak horren arabera. Hau da, erroldatuentzako beste neurri fiskal batzu jar daitezke, fiskalak edo, beste hobari batzu jar daitezke, baina ez tasak onartzeko orduan. Gu ere, bagoaz, ez badakit, azkenean udal askok dauzkaten beren tasak eta onartuta aspaldi, eta ez diote, eta horrela daude, horrela izan ditugu guk ere bai, baina, berriak onartzen goazen inean, kontutan izan behar da, hori ezin dela horrela izaten jarraitu, eta guk adibidez gure igerilikutan guk ez daukagu igeriliku estalirik, baina udako igerilikuetarako adibidez, jakendu ditugu horrelako desberdintasunak ez baitira legezkoak. Orduan guk komentatzen dioguna gure herritarrei da, egiteko tramite horiek beraiek Gueñeseko udalarekin eta argudia desatela ez dagoela desberdintasun hori egiterik. Arkaitz, guk ere bete ulertu dezagune, ze prezio desberdintasun dago, ezagite datu hori eskuarten daukazun, Sodupen zenbat ordaintzen duten eta Artziniegakok zenbat ordaindu behar duten, ze desberdintasun? Artziniegakok eta beste guztiek, gauza zen orain arte bazegoela hitzarmen hori. Ez dakit zehazki bizilaguneko zenbat zen, baina badakit gure etzako zirela 700 euro urtean, ez dirudi asko denik, baina ere Artziniega txikia da, eta hori ordintzen genion urtero, berez gure herritarrek ez zuten tramite hori egin behar, guk egiten genuen konpentsazio hori, ez? Eta azkenean erabaki duguna da, ez bada legezkoa, eta horren arira baldin badago sententzia bat, joan behar dena Gueñeseko udala da bere legedia ere eguneratzen, gainontzek egin behar dugu modura. Gero hori bai, beraiek ere gero beste modutako hobariak jar ditzazkete, baina tasak berez izan beharko lukete berdinak berdin du herritarren jatorria. Badakit, bai ez, batzuen dago kontraesan hori, azkenean herritarrok ordaintzen dugu gure herrietan hainbat zerga eta barrez, eta izan beharko genuke onuradunak gure herriko zerbitzuetan. Badira, bideak, adibidez, sententzia horrek ez du esaten ezer lehentasunen arira. Demagun hainbat jende apuntatzen dela jarduera batera, kurtsillo batera, delakoa, zukor sententzia horrek ez du esaten lehentasuna eman aldiezun edo ez herrikoei, baina bai tasak fijatzerako orduan, bai hor esaten du ezin dela egin bereizketa hori. Hor Arkaitz, pentsatzen dut begira, lehen zerga berrikuspenez aritu garenean, anerrek esaten zian, inori hitzaia gustatzen gehiago ordaintzea, bizilagunek jakindu denean, udalak diru laguntza hori ematea zutziko zuela, zakenik nola baiteko moskeoa edo jendeak begi honez hartu duen? Hombre, ez da samurra, ez da, baina, gauza da hori, azkenean, beraiek ere joan daitezke reklamatzen bertakoei, jartzen dieten tasa berdinak kobratzea. Zer nahi dut, hori da legeak esan da. Desde luego, orain arte erosoago bizi ziren Artziniagarrak zentzu horretan, eta badakit, badira nahikotzo
hitzarmen horretaz, edo herri esker gutxiago ordaindu dutenak, baina, a ber, joan behar gara, guk ere, horrelako gauzak berritu ditugunean, ez da, gurek izan genuen barne, ez da gaida bat udal igerilekuak, udal igerilekuen arira, ez da. Egin duguna da, beste gauza batzuk, zailkapen gehiago egin, bai familia kopurutzuak babestu, batez ere saiatu jendea temporada guztian apunta dadin, ez? Azkenean uste bai dugu hori dela bizkat gure herrietarrek izango dituzten aukerak eta horrela, ez da? Baina bai, ez da gozoa, baina, a ber, horrela baldin bada guztientzako, besteek ere bai, joan berko dira eguneratzen. Arkaitz, eskerrik asko ikusiko dugu, sententzia hori oinarri daukazuelako, torren arabera behintzat, legez kanpokoa litzatekelako udalerri bateko bizilagunek gehiago ordaintzea. Eskerrik asko? Eskerrik asko zuei. Eta begira, Auzitegi Goreneko sententzia horrek jatorria Euskal Herrian daukalako Irati. Bai, hain zuzen ere, Bergaran ikusiko dugu zer gertatu zen. 14.700 bat herritar duen udalerriak igerilekoa du eta bertara joaten ohi dira Elgetakoak ere. Kontua da, Bergararrek baino 130 gehiago ordaintzen zutela zerbitzu berberarengatik. Elgetar batek salaketa jarri zuen 2020an Euskadiko Auzitegi Nagusiak arrazoia eman zion, baina Bergarako udalak helegitea aurkeztu zuen. 2023an 2 urte beranduago Auzitegi Gorenak atzera bota zuen helegitea eta arrazoia eman zion beste behin bizilagunari. Legeak beraz, ikusiko duzue, hauxe dio udalek ezin dute alderik aplikatu tarifa kobratzerakoan, udalerrian erroldatuta dauden ala ez kontuan hartuta. Beste gauza bada eta argi geratu da sententzia hori betetzea. Euskal Kontsumitzaileen Elkarteko abokatua Leire Alberdi dauko gurekin. Leire, egunon? Egunon. Nik ezakit sententziak nahiko argi uzten duen legez kanpoko praktikaz ari garela, sententzia ezagutu eta urteter dira oraindik, gehiegi azkuretu gabe aurkitzen ditugulako adibideak, Bai, epaia garbia da, zuek ondo adierazi zuten bezala, tasetan izango da desberdintasunik ezarri, errolda irizpidea erabiliz. Beste gauza bat izango litzateke demagun kriterio ekonomikoen arabera. Hau da, ni langabezian egongo banitz, bonifikazio hori eskuratzeko eskubidea izango nuke. Baina ez aldiz, soilik errolda irizpidea erabilita. Beraz, Auzitegi Gorenak garbi dio. Parekotasun printzipioa ezingo da urratu, errolda irizpidea erabiliz. Eta printzipioz, egoera berdinan dauden pertsona guzti horiei, zerbitzu berdina eskainiko bazaie, tasa berdina aplikatu beharko zaie. Orain esate baterako Artziniegako udalak herritarrei deia egiten die, Gueñeseko udalean erreklamazioak aurkeztu ditzaten, nolabait esateko, desberdintasun hori, bueltan jasotzeko edo, zen bide hartu dezakete reklamazio horiek eta atzerakotasunez dirua berreskuratzea posible ikusten duzu, Leire? Praktikan ikusi egin beharko da, ez? Azken finean epai honen aplikatu ahal izateko edo betetzeko bi bide daude. Udalak beraiek ofizioz beraien barnea araudia aldatzea eta parekotasun printzipioa aplikatzea, eta bestetik herritarrak berak udaletxean erreklamazioa ezarri beharko du, eta ondoren hasiko litzateke bai bide administratiboa extrajudizialki eta judizialki ere joan beharko balitz, sententzia hau izango lukete erreferentzia gisa. Osea, prozesu luze xamarra. Ez? Ikus egin beharko da udalen borondatea zein da. Horrek izango du gakoa, ez? Azken finean, Espainiar Konstituzioak bere 118. Artikuluan garbi esaten du epai judizialak bete egin behar direla. Ondorioz, nola betetzen diren edo prozesuan nondik hasten den ofizioz edo herritarrari behartu behar bazaio erreklamazio ezartzera, hor ikusiko da udal bakoitzak hartzen duen borondatea zein den. Udalek hor interes gatazka izan dezaketelako? Bai, interes gatazkak beti daude, ez dakit ekonomikoak izan daitezken edo eta bestelako gatazkak. Baina, hori ja udalek arraizo ditu beharrekoa da, eta hori ja zingo genuke jurisprudenzialdetik badaukagu garbi zer dion Auzitegi Gorenak, eta beste gauza bat da praktikan zer interes dauden. Leire Alberdi, beti bezala, eskerrik asko, plazer bat.